Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanala eta hemen jarretzen dugu Baltasar Gelden kanpaina honetan. Egin genuen azkena izan ziren bi bataia egin. Bueno, hiru egia esan da, bat orkoen kontra hor idasi genuela. Eta gero beraso genuen Von Karstein lanari, kaso honetan konde vampiroak kofakzio bati. Eraso genuen asamblean, galdu egin genuen gero Aberlanera erretirada egin edo atzera joan. Eta hor berriz ere bataia jokatu genuen, galdu egin genuen. Eta ondo goratzen ez badut Aberlanek Von Karstenei gerra deklaratu die. Beraz, hau esan da, txanda pasa egingo dugu. Eta orain, rekrutatzen gaude armada berri bat, gero hauren konta berriro joateko asmotan. Baina, bueno, ikusiko da. Bale, eskabenak hemendik, Leicester konde vampiroak sartu behar dira. Baina, pirata vampiroak ez. Ja, noiz datozen. Bale, badirudi ez dutela eserekin. Baina ere ez naz euretaz fidatzen. Konde vampiro Zuferren kontra. Bueno. Hori konde vampiroak esildakoak bataietan egotea guretxean mesedegarria izan daiteke. Ez dugu indar askori, baina progresua guintzat egin ditugu. Asko sufrituta, baina bueno. Ia lagundaldugun Aberlani laguntza armada moduan, eta horrela bataia bestera mikrogestionatu dezakegu. Vale. Vale. Tecnología. Hemen. Irutzen da niveles igotzeko. Vale. Eta oraingoz hemen. A ver. Aberlan. Come then. Only Sigmar's god Ulrich can judge it worthy. Vale.
Oraingoz orezer, ia ipotzekin. I am Belagar, true king of the air. Vale. Aye. Ia Garagir. Welcome, men of the Empire. Vale, ez dut ezer nahi. Baina hauek zergaitik. Ah, vale. Ez dut ezer gehiago egin nahi. Ba, bueno, egingo diogu. Txanda paso herriro. Oraingoz ez gara mugitu, ez du merezi. Gauza da konden vampiroak indartuko trela pilo bat eta guk asko sufrituko dugula. Baina, bueno. Uste dut alabardariak izatea garrantzitsu izango dela. Eta kapitain bat edo horrelako zeo zer. Agian hipotzei zeo zer horrenduko diogu eta horrela gure erlazioak hobetzen doaz, baina bueno. Vale. Hori gertatu bada, uste dut mesedegarria izango dela. Beste armada erabak dute. Guk konde vampiroak ikututa utzi. Eta, ala, beste batzuk eman dute gauza guzti hori. Champion of the faith, Mugitu guided by Sigmar, horra esaterako. honored to serve. A ver, tala Sigmar's Beklan. will. I will listen, but my time is A short. ver. I refuse. The Empire. I will listen, but my time is short. I don't agree.
We cannot. So, greetings from Sigmar. Vale. To war! Manlings come. They only Eta. do when they want something. Doubtful. Nope. Pues eso es Ernai. It is time. Hail to your emperor, manlings. Not by me. A ver, sube. Behold, do not greet me as a friend, nor are we foes yet. Es que una torchera hor gerra fronteatik dugun bitartean ez dakite ideia oso on izango den. Baina hau badaukago. Highborn, we will see our homeland persist through all the coming ages of the world. No. Bueno. Unthinkable. Elfo madarikatu hauek. Bla. Bongaster ekatzen ditu erditik. Ez dakit lortuko dugun edo ez, garrantzitsu izango da. Claro, onda vampiroak
Ez daukat tire egiteko unitaterik, ja, bueno. Konde vampiren konta joan beharko gara, gustatu ala ez. Ánimo. La Bretonia gehiago. Oso ondo. Vale. I serve Sigma. I will go. I live to serve the Emperor. Going forth. What orders? Horra joan beharko gara. Urrengo txandan. Protector of the weak. Vale, txanda pasa, herriro. Gara horra zuzenean. Ez dakit daukagunarekin hasteko aukererik daukagun edo ez, edo Stirlanek aurre hartuko digun. Espero dugu ez ez. Izak animaliak uste dut biden jeinera bidan joango direla. Eta aurren kontra aurrekin behar izan ez gero, aurrekin eta punto, ez daukagu arazorik. Alto el fuck. Gure gorrengo helburua, ona, zuzenean. Gari izango dugu rapur bat arazoa vampiroen korrupzioarekin, bueno. Edo ustelkeriekin. A ver, Stirland. Stirlandeko adiru desduelo eserekin. Wissenland luna torcida. Vale, ondo, hobeto. Gero imperioko gerlariak eraso behar baditugu. Ba, bueno. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Strigoi, mausillon. Mendebaldean, uste dut, apur bat baizu daudela imperioagatik eta Wissenlandgatik.
Eta hemen daukagu Aberlanekin sekulako laguntza printzipioz. Bueno. Eta joango gara elkarri laguntzen. Uste dut mesedegarria izango dela. Bien. Buah. Uste dut, vengo. Ever vigilant. Following Horra. Sigmar's path. Hemen. Vale. Zer behar dugu. Edo astiak. Alabardariak beranduago. Karak Hirn. Defentsa gehiago. Estengarten. Ezer eta gu joango gara. Ya bueno. Warrior of Sigmar. Txanda pasa. Eske espatariak eta abiadura izatea garrantzitsua da, eta morteroak eta barre bai. Bueno. Saiatu gara kondeak hortik kentzen. Baina ez dut beste armada printzipioz ez daitekeela zaila izan garaitzen, baina ere rekrutatzen daude, eta beraz, eske konde vampiroen kontra nik jokalari modu vampiroa sofritzen dut. Eta konde vampiroekin ere oso bila ez naiz. Stirland ez mugitu hortik. Mesedez eta arren. Hor gelditu. Vale, agur. Stirland kanpora. Vale, ondo. Stirland karak nor. Ez nahi sartuk. Dakian bai, ezakit. Printzipioz urrengo txandan heldu barko nintzateke arazorik gabe. Konde vampiroak handu behar dira, erditik, ahalik eta gehien.
Vale. Praise be to Sigmar. Sigmarite Arch-Lector. I serve the Heldenhammer. I go where I am needed. Urrengo txandan erasora goaz. Edo eurak erasotzea guri. Bueno, puta bat da guretzat, noski. Erasora joango garela? Ere bai. Bueno. Bueno. Venga. Zuzenean. Vale. Gaur irazteko aukera handia genituen. What? Zer gertatu da hor? Vale. Vale. Esto es gure txanda berriro. Ue. Vale, lehenengo. Champion of the faith. Your word is my command. Heldenhammer! Protector of the weak. Vale. Mongasten kanpora. Orduan diplomazia. Beharko luke hobera. Yes, A verla, a ver. approach as friend and make your Ez. Yes? My hand hovers close to my blade. Utter your demand before I raise it. No seireun. No, no! So, greetings on behalf of the Empire. Now what brings Disagree with that? A ver. Seureun.
A weak order. Vale. Zufar. Vale. Honor to your ancestors. Never. A ver, duzu nahi? Vale. A ver, Swarf. Vale. Hore gure esku dago. Steingard. Vale, bitxanda. Zer beste gauza tengo dugula. Ez hau ez. A ver, hemen, zer gertatzen den. Awaiting orders. Hora. Lautza. Vale. Zer da hurrengoan animarko genukeena. Vale, hori izango da hurrengoa. Horrengo, izango dugu. Moving out. Bai, txanda pasa. Zer gertatzen den orain. Zaitik itxasoko ama. Ipotxak hor. Oso ondo. Ipotxekin sehatuko gara negozioak egiten, onuragarri izango delako seguro. Baina, bueno. Ere ipotxak oso gogorrak dira euren kontra noizoit joatera behartzen bagaituzte. Pom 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 pom.
Hala. Hor kaoseko guztiak. Baina, bueno. A ver. Joango la jokatzera. Baina hau ze puñeta. Benetan. Bi mamut, trollak. Joazen jokatzera, baina... asko sufrituko dugu hau, Egia da erlazioak hobetuko ditugula, baina batalla hau... Bueno, bentsat kapitulan ikusteko batalla bat izango dugu. Baina ia nola planteatzen duen aliatuak, hemen aliatuak inteligente artifiziala nahiko gogorrak dira, eske bi mamut daukadanarekin txarto, eta aliatuak gutxi laguntzen badute asko ere okerrago. Gainera berserker... Ah, bale, setio bat dela, bale. Hori ja beste gauza bat da. Gauza da aliatu erran desartzen dira. Ikusiko dugu. Baina, lehenengo ere izango da, setio bat jokatuko dudala, berdin da defentsan edo erasoan, aliatu batekin. Beraz, ez dakit, berere egongo den bataian nirekin edo agertzen joango diren. Beraz, hau berri izango da niretzat. Abe. Trollak, barbaroak, lantzariak, trollak, barbaroak. Vale. Ah, gu joango gara agertzen. Oso ondo. Zuek ona. Zuek gora, korrika. Zuek ona. Zuek. Jarri hemen. Zuek. Hor. Hau zer da? Bale, kapitain bat. Ba, beste lantzariak ere. Hor.
Es... Uf. Ready for war! Trolei erasotzeko, perfecto. Igo. Vale. Igo. Askar. For Helden Zuek. Jarri hor. Formation, march! Jarri hor, ustut hemen. Askar, zuek horra, askar. Gure ganatu behar dugu. Vale, zuek. Ona. Horrater egin dezake, ez? Whatever you... By Sigma, obey me! Charge! Itxaron. No lingering! Sir, Zuek. state troops ready! Jarri hor. Yes, sir, quickly! Take the ground! Eta orain. Handgunners! Horra. Ready for war! Powder dry! Go! Zuek hor. Zuek bera. Understood. Swordsman! Bera. Zu. Horra. Take position! Handgunners! Zuek atzerago. Zuek Ulrich's wrath! hor lerro bat. Oso ondo, ez mugitu hortik. Zertarako. Ready for war! We obey! Vale, zorra. Charge! We obey. Spearmen! We serve the Emperor! Tiregin horra. Honen liderra akabatzea garrantzitsua izango da oso gainera. See to it! Ready! No! Vale, geldi. Sigma commands! To battle! Zuek jarri hemen. At speed! The Eta Helden zuek Hammer! horra. Shoot them! Vale, geldi. Halt! By the Emperor's will! Handgunners! Horra. Position! Zuk, etorri hona. Hori da, kontzentratu zua hor, zuek mantendu hor. Raise council! Ja, vale, Show us the foe! Spearmen! Atzerago. No! Yes, General! At speed! Ready for war! Handgunners! Sortu hor. Take the ground! Eta tiro egin horra. Ulrich's team! Retreat! Vale, oso ondo. For Helden Hammer! Handgunners! In range! We are ready! For the Emperor! Conditions acceptable! Fire! Fire! Spearmen! Vale, hori da. Euren artean borrokatzea. Sigma preserve us! Zuek ona. Speed! Go! For Heldenhammer! A ber, zuek. Etorri atzera. Position! Withdraw! By Ulrich's wrath! Run! Soldiers of the Empire! Ulrich's fire! Eski hau iraztea. Spearman! By Ulrich's wrath!
Eske horrela ezin da irabazi. Sigmar, preserve us! Eske nore hasiko dugu horrela. The Empire endures! On my command! Ezinezkoa da. Osea, horrela ezin da planteatu defentsa bat. Baina inoiz gainera. Withdraw! Swordsman! Get them! Attack! Sigmar, preserve us! Ahogatuta dago. Eroso ondo, baina nik askoz gehiago ere ezin dut egin. Beraz, jarriko dugu martxa eskarra. Hortik joaten badira ondo, baina... Berdin da. Gestio hau... Ke ezin da irabazi. Ez gara inguratuta dago. Zenori hasiko nuken hemen. Horrelako ezin da defentsa bat horrela planteatu. Ez berdin da. Vale, oso ondo, baina... Eske defentsa planteamendua ez da hona izan. Ez da bat ere hona izan. Bueno. Kriston cagada. Ja, nahiko torpe izan zara bai. Torpes.
Ánimo, joder, oso geldoa. Sigmarite Arch-Lector. A ver. Zer beharko genuke. Hiru txanda. Txanda pasa berriro. Bale, ipotxekin tratu egitea astu egin zait. Bueno, ere uste dut bideoak askoz gehiago ere ez duela iraungo. Friendship is more valuable than gold. Bai. Spill your rotten words, dead thing. Izan daiteke bai, baina ezait komeni. Ulertu ezazu, Manfred. Vale.
Norska pikutara. Vale. Es cuando vampiro es. Vale. Y... Vale. All here are honored dwarves. Agreed. Vale. All right. Come then. Only Sigmar's god Ulrich can judge it worthy or no. Indeed. A ver. Jordauka. Vale. True servant of Sigmar. ¿Verdad que? Buah, eske Drakenford arotzea laguntzarik gabe txarto. Praise Sigmar. Ja, Stirland.
So, I will listen, but my time is short. Disagree with that? Handik ez duzu nahi. Zenbat txanda behar dilo? The nation Zero. calls. The Empire. Ez daukat asentamentu gehiagorik. You summon me. It is best to move. Ah, vale. Orain bai lagunok. Utziko dugu bideo hemen eta horrengoan gehiago. Agur.